Harrigarria eta estrambotikoa gertatu dela fiskalaren interbentzioa azken txosten honetan. Baina bat dator sumario hau hasieratik izan denarekin, disparate bat. Sumario hau oso aspaldikoa da, 2002an hasi zuten, da duela 12 urte, eta fiskalaren amaieran berak aitortu egin du lehenengo introduzioan, disparate hori, aitortu egin du, baina esan behar dugu gauza bat argi. Disparate horrek soluzio bakarra dauka, eta da hemen auzipetuak gauden guztion absoluzioa. Behin eta betirako absoluzioa. Zergatik? Bueno, argi gelditu da biztan, da fiskala berak berriro ere frogatu du, hemen ez dagoela karga personalik. Ez dago kargu penal personalik personen kontra. Eta bera behin da berriro aritu da, persona juridiko bat asmatzen, eta ideia berri batzuk ateratzen, herri batasunaren pertenentzia da orain arazoa. Orain arte zen, etako parteide izatea, orain herri batasunako parteide izatea. Nik uste dut, konpromiso batean jartzen ditula tribunalekoak. Guk esan nahi dugu, honen soluzioa ez da penak murriztea, horrekin onartu egiten du nolabait esan, hau izan den disparatea, baina ondorioa ez da hori. Ondorioa izan behar da persona guztien soluzioa, hain zuzen ez dagolako kargu penalik. Eta gainera gogora ekarri behar dugu gauza bat, oso garrantzitsua. Hau hasi zen helburu politiko batekin duela 12 urte eta zen ilegalizazioa lortzea orduan. Egin zuten ilegalizazioa, baina gaur egun. Erreferentziako indar politikoa legala dira. Eta gaur egun hemen gauden personak aktibo politikoa gara beste garai batean eta beste prozesu batean. Bakea eta askatasuna eta demokrazia lortzeko prozesuan. Orduan, eskatzen dugu hemen zuzenbidean posible den soluzio bakarrata da, absoluzioa. Sententzia absolutorioa guztiontzako hori nabarmen ondorioa delako. Fiskalak disimulatu nahi badu. Eskerrik asko.